Ongi etorri guztioi, ostegun honetan hasi da Bajadikako 27. epaiketa. Iazko jaietan protesta egin izanagatik desordena publikoa egozten diete. Gaurtik aurrera EHUk euskarazko nomenklatura izango du soilik. UPV-EHU marka alboratu du unibertsitate publikoak, baina ez dio logoari eragingo. Hezkuntzan jarraituz, Ipar Euskal Herriko parlamentariek sehaskaren baliabideak berrikusteko eskatu diote Frantziako hezkuntza ministroari. Kezka handia agertu dute ikastoletarako aurreikusitarako irakasle postuak nabarmenki eskasak direlako ikasle kopuruari erreparatuta. Ikastolen elkarteak protestara joko du bihar Baionan irakasle postu gehiago eta mespretxurik ez eskatzeko. Ibilbide musikal ezberdinak dituzten pertsonen arteko truke artistikoa da La Txama proiektu musikala, taldearen izen bereko diskoa kaleratu dute. Hamaika telebistako aktualitate solasalian izan dira Tuli Elbatxatuli eta Jon Bijo taldekideak. Taldearen sorreraz, taldekideen arteko harremanaz, korridoez eta etorkizunaz hitz egin dute besteak beste. Ongi etorri guztioi, Hamaika telebistako aktualitate solasaldira. Bi izar ditugu gurean gaurkoan, soinu mexikarretan murgildu direnak azken aldian. Ongi etorri Tuli Elbatxatuli eta Jon Bi. Kaixo, haupa. La Txama taldeko kideak zarete biok, kuriositatez zer esan nahi du La Txamak? La Txama da, bexeat, pues, como, ez dakit nola esan, putada, o, bai, o... Osea, berezko erran nahia dator erromintxelatik da hijitoen euskera zutena, eta txama bat egitea berez da, bueno, zen tratu hon bat egitea. Txama bat, rollo, zerbait saldu dizut prezio honean eta ongi atera zait. Txama bat. Ona niretako. Ona niretako. Ze ona, bezala, esatea bezala, ez? Bai, ze ona, baina gaur egun behintzat Iruñan asko erabiltzen da eta baina kontrako adierazteko, rollo. Txama bat gertatu zait, ez dakizu. Ez dakit, diru zorra galdu dut. Txama bat. Ze pena. Ze txama, bai. Ze pena, baina sentu txarrenean. Bale. Jende asko galdetuko zizueten, ez? Zer esan nahi duen, La Txama. Bai, Bueno, bai. nik egia esan, Iruña jo nintzanen, adibidez kiliki entzun, non? Kiliki asko erabiltzen du. Claro, Nik flipatu nahi dugu. Han asko erabiltzen da. Buah, txama, no seke. Bai. Baina horrela, utxan, txama. Lagun arteko zerbait dela zan genezak, ez da? Gutxinaka, batzutan lagun baten bat gehitzen da, beste batzutan besteren batek taldea utzi dezake, eta erabat aldatzen da bilela. Gainera urtebete soilik eraman da, bidea duzu egiteko. Bai, de hecho, bueno, ikusten da, ez gure, guain arte egin dugun lanak ikusita, ikustea ze lagun hona dazkau, ez dakit, kiliki, Neriz, Peio, ez dakit, kanta oso politak egin ditugu, eta dazkagunak atatzegu, que bain dikan ezin dugu ez esan, porque bakizu industria nolakoa da, eta ezin dugu ezer kontatu. Aurrerapen hori eman diguzu, kantak sortzeko asmoa duzuela. Bai. Eta, musika taldeko kidei dagokionez, konta iguzu ez zein ibilbide egin duzuen zue bio bakoitzak bere ibilbidea egin du, txoritxo batek esan dit behintzat, zuen artean badagoela pike sano bat, ez dakigu den enemies to lovers bat, edo zer den, konta iguzu pixka bat. Aurrera, Jon Bi. A ber, egila da, eta nik hau beti esan dut, gudakagun gauza hon bat, o nenetako bat da, bakoitza toki ezberdin batetik etorri gehala, eta bakoitzak perspektiba ezberdin bat aportatu diogula taldeari, eta hori nik uste oso aberasgarria dela, ez, musikaren, porque adibidez, pues, ni dakaten adibidez, ni musika 10 urtetatik ikasiet, konservatoria, musikenen ikasiet, klasikoa ikasiet, jazza ikasiet, eta nik teoria musikala, nahiko landua dakat. Adibidez, Tulik ez dakana da,
justo hori, baina daka beste gauza pila da, produzitzen daki, soinua daki, eta ideia oso ona dazka, porque ni dakatena da, ni naiz nola esatea, una mera marioneta, osea, ni hola ideia politik oso gutxitan akuitzen ditut, nire lan askotan da, tuliren gauzak hartzea, hartu eta izena jartzea. Bai, hori da. Hora komplementatu egiten zarete, ez? totalmente. Agian batek dauka teoria hori ikasita eta besteak sormenetik gehitu dezake zerbait. Tulik bat etortzea eta apitu, atera ez dakize, eta nik esatio, pues eso hori da, eskala pentatonika bat, ez dakize, con la resolución ez dakize. Eta jute geha pixka, eta nik partiturak egite ditut, bestentzako, porque aizek bai partiturak irakurtzi dituzte, o jo que se, igual taldeko norbait faltatu iten da, bueno, ez da zer gertatu, porque ni da azka partitura guztiak indak bialtzen dizkilot eta hola ikasi ditzazke. Bakoitzak egite dugu bere gure lana. Aitorre egiten du produkzio lanak, Afu egiten ditu, ze egiten du Afu. Osa, pikia zen soilik, justo, konkretuki, zu eta biok, pagatu zelakoz, pues justo bi ertzetatik, sabes? Justo bi... Baina, bueno. Baina ez da... Talde guztietan egote, ja, ez? Pues azkenen nik uste, diala ikuspuntu ezberdin horiek, ez? Egiten dutena pixka txokea, baina... Bueno, konta guzu pixka bat gehiago, nondik datorren diska hau, zer den erakutsi edo aurkeztu nahi izan duzuena... A ber, gu juntatu ginean, uste, lehen urteko martxoa den, otxaila, ez dakit. Ni, ez dakit noiz izaten. Osea, bai... Batzue lehenua. No, baina azaro abenduan hasi ginen, baina zen taldea osatua. Otsaila edo martxoa inguruan ez zen osatu. Hasi gendun ensaiatzen, da... De hecho, Aitorre beti kontatzeu, gure lehen kontzertua eman gendun kantari katea gabe, osea... Gure kontzertua Igeldon izan, Donostiko Igeldo auzoan izan da, bueno, auzoan barkatu, udalerrian, porque dakate hor gauza hori, batzutzako udalerria da, bai, bueno, behantzako. Hore egin gendun lehenengo bolua, super bolazo izan zan, oso ondo, kriston gauza pila gertatu zean, niri helikoia apurtu zitzaiten 15 minutu leheno, anedotan pilo bat. Ni behan duen etorren, porque beste bolo batetik etorren, sagarrotegi aukizuten. Orduan, ja, pixkat... Eta egin genduen, eta bolo hori egin gendunen, ez genekan ez zerratea, eta genezkan, pues eso, ideiaren bat... Bakarra, no? Bueno, musa, igual zegoen atea eta, bai. Eta, bai, lehendabiziko 3 edo 4 kontzertuak, bai. Ez genduen, dena bertxoaz genezkan... Bertxioak josen dituzten. Bai, eta gure abesti batzuk, baina... Eta oraindik karrikaratu gabe. Ez que iaia ez da forma man gabe, gaina. Hori, eta karrikaratu gabe zaudenak, osea... Bueno, bertsioekin lotuta, bada jendea txaranga batekin lotzen zaituztena. Zuentzako la txama txaranga bada, edo hori zuentzat, ez dakit. Baina egia da nik uste dut guztiok jo dugula txarangetan. Zuke bai? Nik elektrotxaranga batean aritu nintzen. Baina ez da gauza bera, cuidado. Hori ja taliban jarriko naiz horrekin. Txaranga gauza bada, horregatik edapen gazki. Beha dako ikuspuntu bat, da nik beste bat. Baina nik aizezko instrumentuak ezakizkit, eta jo nuen elektrotxaranga gitarra elektrikoa. Jo, ya lo siento. Bai, oso gaizki pasan nuen. Txipiron jotzen tu. Karrotik antiatzen. Bai. Ke horro, topati. A ber, nik uste... Ni jotzerten instrumentu hori helikoia txarangaten asko ikustea, eta nik uste horrekin zer ikusea egongo dala, ez? Pixkat parekotasun hori bitu, garatzi. Garatzi, tu! Joberena. Hori izan zen, jogen duen berritxun, da garatzi zegoen... Argi teknikari bezala, da flipatzen zitzaion, la txama, eta ez dakit nola hitz egiten, da ego zan, eta hoik ze abestu zuen, flakon kanta? Bai, Fuxia notxa. Katatu zuen, la mejor. Berrintxun hori. Bai, indela gutxi. Zer ondo pasagen duen berrintxun. Bai. Bueno. Anekdotaren parte izango da beraz irudietan ikusten duguna. Kontzertuz beteta duzue agenda. Esan genezake bideo honetik zoaztela, ez da? Hoi dirudi, egia esan, oen dela gutxi egon ginen ontaz hitz egiten, eta pentsatze genuen, ez? Eukidegula ez dakiz sortea, baina... Jode, eske taldeak ez daka, ez du pasa, ez da urte bete. Gure lehen kontzertu digan, eta dazkagu, saurten ja 60 fetxa itxita... No, ja ez, 62 itxiak, ja.
Eta, oendik bakizu nola da, oendik ezin dugu ia esan, noiz eta nun joko dugu, baina udara honetan eukiko ditu. Bueno, oain dela gutxi kaleratute atortxun joko dugu, Bai. Flakofokirekin, eta dazkagu aktuazio oso Bai, ni politak, sobre todo urtebete eukitzeko talde betzela. Bai, ni oso eskertua nago. Bai, ezin gehiak kexatu. Oso eskertuak. Esan duzu gainera, etorkizunera begira ere badituzuela planak, abesti batzuk atera dituzuela. Aurratu aldi guztue besterik, jarraituko duzue soinu hildo beretik, hildo mexikarretik, nahiko duzue beste zerbait probatu, jaikiroan jarraituko duzue. Hori fijo, porque da gure, nik uste talde honren mamila hori dala, ez? Ez hain bertzen mexikarraz, bai, nik elkarrizketa baten esan, ni dazkatu zo lagun hola musikari, fin, kultureta pilo bat, eta taldean hasi nintzanen, beti kritika oso hola, de mierda, ez dakit ze, desafinaz, nik beti esate, eta la txama ikustea zin da etorri metronomoarekin da afinadorekin, osea, hoi etxen utzi, patxara motila bat eosi, da etorri. Osea, así de claro. Bai, eta parranda giroan egoteko da. Gauza bakarra da, ari garela gutxinaka, kontzertu asko ditugulakoz, baina grabatzen ari gara, abesti berriak batzuk ditugu, ez dugu epe zehatzik, baina nik uste dut urte bukaerarako edo helduden urterako bigarren disko bat. Bai, eroriko da, bai. Ziur baino, ziurrago, bai. Primizia. Bueno, amaierara heltzeko, bada ikusentzulei edo taldekideren bateri edo norbaiti eman nahi diezuen mezurik, ekizu zein den zuen kamera. Bai. Banan edo elkarrekin. Zuzuk lehen da bizi, niko ekarra dut. Afu, mesedez, hasi jotzen partituran jartzeuna. Ez que bakizu segertatzean, beti, igual pare bak alaimotxo hartze ditu, eta hastea jotzen behar nahi nuen. Eta segertatzea, ondoan da ona, zoratu iteula. Afu, mesedez, bale ja, Hala, venga, zurea. Aitor, ahoskatu mesedez. Bueno, jaigiroan ikusiko dugu elkar, azkenik jolas bat egingo dugu, elkarrizketatu guztiekin egiten dugun jolasa da. Nik hitz bat esango dizuet eta zuek burura etortzen zaizuen lehenengo hitza erantzun beharko diazue. Biok batera? Lehenengo bat eta gero bestea, bai? Bale, zu lehenengo. Nik lehen da bizi, bale. Prest? Bai. Korridoak? Bai. Tequila. Fusilaren hotxa? Ez que ezin dut erran. Audientzia nazionala. Eta la txama azkenik? Festa. Gauza pilo bat etorri zaizkit ez dakit bokatu nahez. Horitz bat da. Desfaz. Bueno, desfasea. Laster izango gara berriz, bikote? Mila esker Amaika telebistan izatearren. Zuei, da oso pozik egon behar. Aio. Politika arloan fiskalak kasazio errekurtsoa jarriko dio Sorzabal torturatu egiz zutela ebatzi zuen epaiari. Espainiako Auzitegi Nazionaleko fiskalak kasazio errekurtsoa aurkeztu du Auzitegi Gorenean Iratxe Sorzabal euskal presoa torturatua izan zela ebazten zuen epaiari. Errekurtsoa aurkezteko argudioen artean aipatu du epaiak ez duela aintzat hartzen froga gisa Sorzabaleketari igorritako gutuna. Iratxe Sorzabal, 1985ko Iruneko atentatu batekin lotuta epaitu zuten Espainiako Auzitegi Nazionalean. Epaiak ebatzi zuen tratu gizagabea eman ziotela 2001ean atzilotu eta inkomunikatu zutenean. Eta beraz, han esandakoak balio juridikorik ez zuela argudiatuta absolbitu egin zuten. Izan ere, epaian jasotzen denez, inkomunikazio aldian elektrodo bidezko tratu gizagabeak jasan zituen. Eta auzi-medikuaren txostenean oinarrituta, Auzitegi Nazionalak tortura horiek egiaztatu zituen. Sorzabalek berak epaiaren aurrean deklaratzean inkomunikazioan esandako guztiak ukatu zituen, torturapean egindako adierazpenak zirelako. Fiskaltzak ordeak erabaki hori kolokan jarri du eta kasazio errekurtsoa aurkeztu du Auzitegi Gorenean. Fiskalaren ustez gutun hori Sorzabalek borondatez idatzi zuen eta froga baliozkoa da. Epaiak ez omen du frogatu nahikoa lotura dagoenik torturapean egindako deklarazioen eta gutunaren artean.
Hortaz, fiskalak salatu du epaiak baieztapen horiek oinarri juridikorik gabe egiten dituela eta absoluzio hori baliogabetzea eskatu du. Iruñara egingo dugu salto orain, Arauztegiko epaiketaren 4. eguna dugu gaurkoa. Laugarren epaiketaguna dute gaur Arauztegiko 7 auzipetuek. Gaurkoan auzipetuek deklaratu dute, eta bihar izanen da azkeneko eguna, non auzipetuek haien ondorioak azalduko dituzten. 3. egunari dagokionez, 5 foruzainek, Baztango eta Lekarozko alkate hoiek eta Ahotsako eta Xaloako kazetariek deklaratu zuten. Salatzekoa dugu epaiketa honetan aurrera ematen ari den hizkuntza politika, ikusten dugu euskaraz aurrera eramateko arazoak izaten ari ditugula eta atzo ere hala izan zen ikusentzunezkoen lanketa egiterakoan edo tradukzioa egiterakoan arazoak egon zirelako ere bai barruan, ez? Eta azpimarratzekoa Joseba Otondo Baztango alkateak esandakoak batez ere proiektuaren hastapena, obraren hastapenak, barkatu, berme legal guztiak beterik ez dituztela hasi zirela, eta zentzu horretan LAB sindikatuak egindako helegiteari buruz emandako informazio interesgarria, ez? Eta defentsaren testikuekin amaitzeko, ahotsa.info eta Xaloako kazetariek hartu zuten hitza batez ere, erranez, haiek ez zutela inongo deialdi publikorik jaso edo deialdirik jaso obra hauen gelditzea egin behar zelako, ez? Berezia eta hunkigarria izan da gaurkoa. Komitekoek nabarmendu dutenez, errelatu faltsuak ezeztatzeko aukera izan dutelako auzipetuek. Goizean zehar epaitegiaren aitzinean gazte mugimenduak eta pentsionistek osatu dute mahai-ingurua. 12 aldera auzipetuak txaloen artean epaitegitik atera dira, eta azkeneko ordua Andreina Jolin taldeak girotu du. Baztandarren beroaren artean agurtu dute epaiketako azken aurreko eguna. Komiteko kideek biharko deialdi masiboa egin dute. No sé qué tiene el sistema, señora, el sistema que estáis creando. No sé qué tiene el sistema, señora, el sistema que estáis creando. Que cuando no tienes nada, señora, parece que te están buscando. Que cuando no tienes nada, señora, parece que te están robando. Que yo no tenga derechos, señora, no te genera inquietud. Que yo no tenga derechos, señora, no te genera inquietud. Si cuando le he dado la vida a Europa, ¿qué más quieres? ¿Quieres más? Nafarroatik Arabara, 57 eragilek bate egingo dute ekainaren 5ean erroldarik gabe izaterik ez plataformak deituriko manifestazioan. Gasteizko udalari errolda lortzeko dituen baldintzak aldatzeko exigitzen diote. Erroldarik gabe izaterik ez plataformak manifestazioa deitu du ekainaren 5erako Gasteizen helburua Gasteizko udalari errolda lortzeko exigitzen dituen baldintzak aldatzea da. 2023an abiarazi zuten kanpaina hau eta ordutik ari dira Gasteizko udalak jartzen dituen baldintza hauek salatzen. Erroldarik gabe izaterik ez plataformak manifestazioa deitu du ekainaren 5ean. Udalak eskubiderik gabe uzten gaitu lelopean. Udalaren politika arrazistak, okupazioaren kontrako ofentziba, pobreen aurkako gerra eta errentisten botere eta impunitatea salatzeko deitu dute. Bada, hainbat dira udalari exigitzen dizkioten aldaketak. Ekainaren 5ean, udalak eskubiderik gabe uzten gaitu, padrón y derechos para todas, lelopean deitzen dugun mobilizazioan parte hartzera animatzen zaituztegu. Udalari honako hau exigituko diogu. Erroldatzeko eskumena jabeen esku uzten duen erabaki politikoa bertan bera uztea eta erroldatzeko eskubidea inolako baldintzarik gabe aitortzea.
Manifestazioan orotara 47 elkarte eta eragilek egingo dute bat. Gasteizko udalak errolda lortzeko oztopoak jartzen dituela salatzeko, erroldarik gabe izaterik ez kanpaina abiatu zuten hainbat kolektibok 2023an. Azpimarratu dutenez, Espainiar estatuko legearen arabera, pertsona oro bizi den udalerrian erroldatuta egon behar du. Zehazki, BOEren ebazpen baten arabera, infraetxeetan eta etxe bizitza gabe bizi diren pertsonek errolda lortzeko eskubidea dute. Etxe bizitzaren titulartasunaren inguruan egon daitezken eztabaida juridiko pribatuak edo etxe bizitzari eragiten dioten egoera fisiko, higieniko, sanitario edo bestelakoak alde batera utzita. Beraz, gauzak horrela, Gasteizko udalari leporatzen diote erroldatzeko eskubidea jabeen esku ustea eta salatu dutenez, pertsona askoren eskubideak murrizten dituen erabaki politikoa da hori. Sindikatuekin loturiko albistei dagokionez, zelak 6 greba egun deitu ditu Gipuzkoako erresidentzietako hitzarmenaren negoziazioaren blokeoa salatzeko. Adixetasunei. Gipuzkoako erresidentzia eta eguneko zentroetako hitzarmen sektorialaren negoziazioa urtarrian abiatu zen. Ela sindikatuak esan du 4 bilera ondoren patronalek ez dutela sindikatuak egindako aldarrikapenei ia erantzun ere egin, eta sektoreak dituen arazo nagusiei ez diela heldu nahi. Hitzarmen berriaren negoziazioan dagoen blokeoa gainditu eta sektoreko langileen artean zabaldu den prekaritatearekin amaitu asmoz, elak 6 greba egun deitu ditu. Ekainaren 11, 12, 13 eta uztailaren 9, 10 eta 11. Sektorean lan egiten duten 5.000 langile inguru daude Gipuzkoan ia denak ebankumeak. 180an Gipuzkoako Foru Aldundia finantzatzen duen zerbitzu publikoa eskaintzen dute, baina lan baldintza prekarioak dituzte elaren arabera. Langileen 140ak borondatezkoak ez diren kontratu partziala ditu. Hau, enpresa, pribatu eta irabazi asmorik gabe deklaratzen diren gehienak mozkinak lortu eta negozio logika batean oinarritzen den zaintza sistema eusteko bakarrik esplikatzen da. Azken urteetan egoitzetan ematen den arreta zuzenaren orduak jaitsi egin dira eta langileak kexu dira horrek izugarri igo dituela eta lankargak, langileen osasuna zein zerbitzuaren aukertzeraino. Testuinguru honetan zaintza sistema erdigunen jarri eta zaintzaien lan baldintzak hobetuko dituen hitzarmena eskatzen duelak, besteak beste honako edukiekin. Eguneko jardunaldiko kontratuak langile guztientzat. Soldata arakalarekin emaitzea. Lan orduak 32 ordura jaistea. Eta adinean gora dijoazten langileek erretiroa aurreratu ahal izateko formulak ezartzea. Arrisku psikosozialaren plan adostuak. Zerbitzua euskalduntzeko baliabideak. Trantsizio ekosozialaren aurrerapausoak bertako produktuak txertatuz jatorduetan. Neurri horiek aplikatuta arretarako lanorduak igo eta langileen lan osasuna hobetuko litzatekeela dio sindikatuak. Egoiliarrei ematen zain zerbitzua nabarmen hobetzeaz gain. Horiek ala elak langile guztiak 6 egunez greba egitera deitu ditu patronalei mai gainean jar ditzatela eskatzeko sindikatuak eskatutako edukiak. Era berean Foru Aldundiari sektoreak bizi duen egoeraren jabe egin eta baliabideak jartzeko eskatu diote. Sektore honetako genero arrakalarekin amaitu eta zaintza lanak erdigunean jartza bermatuko duen bestelako eredu bat aldarrikatu dute. Zortzigarrenez zabaldu dute Durangoko azokako sormen bekan parte hartzeko epea, komiki proiektu bat lagunduko dute aurten. Gerediaga Galkarteak eta Durangoko udalak 8. abiarazi dute sormen bekada deialdia euskarazko sorkuntza sustatzeko helburuarekin. Aurten, komiki proiektu bat izango da saritua eta egileak 15.000 euroko diru laguntza jasoko du bere lana garatzeko. Komiki proiektu bat lagunduko dugu sariaren 15.000 eurokin. Aurreko edizioetan bezala euskarazko sortzaile berriei zuzendutako beka da. Sormen bekaren helburua euskarazko sorkuntza sustatzea da eta sortzaile berriei espazio bat eskaintza bere lana ezagutzera emateko. Parte hartu ahal izateko sortzaileek 18 urtetik gorakoak izan behar dute eta gehienez 2 lan argitaratu izana onartuko da. Aurtengo deialdian komiki generoari eskainiko zaio arreta berezia. Aurkeztu beharreko dokumentuen artean daude komikiaren sinopsia, argumentuaren garapena, pertsonaia nagusien diseinua
eta lanaren erakusgarri izango den ilustrazioen lagina. Marraztutako eta amaitutako 6 orrialde. Hautaketa prozesuan lehenik epaimahaiak 4 edo 5 proiektu finalista hautatuko ditu. Horiek proiektuaren defentsa egin beharko dute epaimahaiaren aurrean. Lehen aukeraketaren ebazpena telefonoz egingo da eta lan irabazlearen berri 60. Durangoko azokaren egitarauaren barruan emango da. Hautatuak urtebeteko epea izango du proposamena burutzeko eta 61. Durangoko azokan 2026an erakutsiko du emaitza. Gazte sortzailei batez be deia luzatu nahi deutzet. Proiektu bat eukinez, grina, pasioa, ideia bat, parte hartu egizue, hauze bada dago esan aukeretako bat bebai. Sormen bekak hainbat disiplina jorratu ditu azken 7 urteetan. Literatura, musika, ikusentzunezkoak, bideojokoak eta arte eszenikoak besteak beste. Proiektuak aurkezteko epea irailaren 21 arratsaldeko 6etan amaituko da. Hautagaitzak posta elektronikoz bidali beharko dira Gerediaga abildua Durangoko azoka.eus helbidera. Oinarriak eta dokumentu ereduak Durangoko azokaren webunean kontsulta daitezke. Ostegunero lez Gaizka Izagirre dugu gurean, kaixo Gaizka. Kaixo, egunotan ere euskarazko eduki oso interesgarriak iritsi dira. Adi. Primeran plataformaan 2 estreinaldi garrantzitsu. Lehenengoa desagertuta euskarazko telesaila. Primeranek hilaren 19an esteinatu zituen desagertuta telesailaren euskarazko bertsioaren lehen 2 atalak, atal bat sareratuko dute astero eta fikzioa 8 atalez osatuta dago. Telesailaren sortzaileak Xabi Zabaleta eta Marta Grau Rafael dira, gidoiak Jessica Aranekin batera garatu dituzte eta zuzendariak Javi Elortegi eta Estel Diaz izan dira. Jon Agirre gaztearen desagerpenari buruzko telesaila da. Ingurukoek bilatzen duten bitartean, Jonen iraganeko pasarte ilunak ezagutuko ditugu apurka. Atal bakoitzak pertsonaia baten izaera darama, eta pertsonaia horrek Jon protagonistarekin duen harremana jasotzen du. Aktoren artean, Ane Roth, Jon Lucas, Itziar Atienza, Gorka Ochoa, Ainhoa Larrañaga, Asier Rikarte, Ainhoa Azpitarte, Unai Arana, Julen Taboada, Jon Olivares eta Sara Kozar ageri dira. Bigarrena, indarkeriaren oihartzunak dokumentala, Amaia Merinok eta Ander Iriartek zuzendutakoa. 1992 urtean hiltzen Esteban Muru eta Goiena. Guardia Zibilak 9 eguneko atxiloaldi baten ostean aske utzi eta 3 egunera. 52 urteren ondoren, haren alaba, Tamara Muru eta Goienak, oraindik ez du jaso poliziaren torturen biktima delako errekonozimendurik. Eta hori bera irudikatu nahi izan dute 2 zinemagileek dokumentalean. Netflixen aktore ezagunez josia dagoen Sirenak telesail laburra, Julian Moore, Millie Alcock edota Kevin Bacon ageri dira besteak beste. Debonen ustez, Simon Aizpak oso harreman bitxia eta arraroa du nagusi berriarekin, Micaela Kell. Debonek zerbait egitea erabakiko du, baina ez daki Micaela beldur izateko moduko aurkaria den ala ez. Eta azkenik Prime Videon, akzioaren zaleentzat gizon langilea, Jason Statham protagonista duen filma. Levon Keidek atzean utziko du armadako misio sekretuetako bere ibilbide arrakastatsua eta eraikuntzako langile arrunt bilakatuko da. Pertsona trafikatzaileek bere nagusiaren alaba baitzen dutenean ordea, bere familiakoa bezala dena, berak inoiz imaginatu baino ustelkeria handiagoko mundu batean murgilduko da bera aurkitzeko misioan zehar. Eta gogoratu euskarazko nobedade guztien berri izateko, zernonikusi.eus webunean sartu behar duzuela. Esaera zar bat kantarekin agurtuko gara, Raimondo El Canasteroren eskutik. Ongi izan eta bihar arte. Esaera zar bat berritzera noa, no hay mal que por bien no venga deritzo ahoak, pero vinieron las malas. Une alaiak berriz itzarotea, besterik ez da, besterik ez da, besterik ez da. Ezagutzen du bidea, gertukoa ere ezagutzen ez badugu, erakutsiko aldidazu ezer berririk, une txarrenak ere aztu baditut, ekilore
Igatutako zoro utz baten erdian, ekilore baten igidura. Igatutako zoro utz baten erdian. Jainko gaurkoan entzudazu arren, azken aldian arazoetan nabil.